Mila esker bihotzez etortzeagatik eta zeronak saritu guztiei. Lehenegotan, eskerrik asko etortzeagatik. Azkenean, ezagin bihot horrek, hortze dauzena, danak merezitut hori hortze egotea. Baina ez da horre bakarrik. Jende asko dantzan munduen eta jende asko behar deu eta jende guztieri eskertu bimea da. Carmelo Carriñak saria hartuko du eta zuzendaria abasura inion emango dio. Carmelo, urtietan, ez bakarrik izorretan. Dantzari egunen nazionali bebera joteaban, hainbat tokiken, Bizkaiko dantzari egunien be, dantzari dantza, gorgulari eta horra biten izitu Carmelo beti perez. Eta horrek eki Carmelo, ezkarak tanen partez, baina bada gauza bat, berez izen. Hemen gaurrek usiot izorretan, mutil janeska kuadria bat, azpaldi zen txiztu jota. Horren, altauzakit, atzalo, kogor bat jobitzio zen ezidu Carmelo. Larun bat ataian dara, retorten zainen, zaten aban nora konbierto, horretu bestera konbierto. Usek amesetan iten duen txistua eta dantzagin. Gainera gozatzen duzu. Bai, Eta hau uste dut ere zuretzat dela, ez? Gauzaki, Carmelo ez da izen bakarrik, dantzari izen, txistula izen. Bezkal hostien da, arratzaldien be, gaurko txistula izen gitzik iten da biena, errombari izen jarraitza ban txistue joten, eta jenti dantzan ipini. Ze jenti egoin hartzen dau, jo egoin dantzan izen, txistue gorre. Carmelo ez. Carmelo jarraitu ikaban joten, da jente guztize, jantzan da ambienti. Horretu izan da, benetako tamborin jeruen. Dago zer dan, bello. Lehen esan dozue, jentiek datue batzen, da ibili garila. Dantzari zarrak, egin bat bidera zata egin lehen lori eruten gainun, doin ez tabi eruten, da behin, Juanito Gantiaga, Juanito Zesteru, oro minoko ezan, da bera dantzari izindako, da berak esan zen, behitu, nara eta izan erutako gabazan, lora topeti garen, da bibero zarituen joen, lagunek gana, eta zu, siempre bibie, ekarra jozan hiru lau diferente, da, erun nutuzan Juanitoari. Juanito, zein da lorie? Hau da, dantzarien lorie siempre bibie. Da horrek egin, erabiltzen du, dantzarien lorie siempre bibie. Horrek egin da, gaur egun batzuk erabiltzen daie, dantzarien lorie siempre vivir. Si hay una persona en Bilbao que se ha implicado para que las danzas sigan vivas, ella es Begoña
Arroyo. Una mujer que aprendió los pasos gracias a su buena memoria. Toda su vida ha estado ligada a las danzas, esas que aprendió copiando de niña y luego transmitió a decenas de niños. Por eso, hoy recoge el premio Dantza Tradizionalaren Esker Onak. Txalo bat mesedez. Zerutxu dantza taldeak erakustali bat egin dute, beraz, txalo bat aien txartu. Gerediaga elkartea oso ezaguna da Durangoko azokari esken, ezta? Bai, horrela da. Ez da ekitaldi bakarra, baina bai egiten entzuten dana, edo egiten ikusten dana. Dana da, horret, Gerediaga elkartearen arlo desberdinek, nik esango neban, arlo bakotza azkenin bagade jotxu bat, eta etxe batea ez da, baina ez da, argi bat, beste bino garrantzitzu, baina arkien egiten dabe, etxe hori, eta senti horretan, guamendoz zaila batzen, bilez gure zari bat, bezik eta berratamak urtien, hainbeste persona pasoa irortik, eta hori bakotzak bida beheroen arreze, eta gure unan zailantza, eta beste arlo batzuk, ez dute badoz, eskerra da, gure dagozu amene hotien, bine horregon dira gure horretik, bai aroma, tirinio, berezko zue, eta hainbat persona, euren lan. Salíamos los de aquí, bueno, y claro, entonces dije, joder, un país que tiene lengua propia, una historia de miles y miles de siglos, entonces, ¿qué pasa aquí? Me empecé a meter en libros, bibliotecas y demás, y entonces encontré maravillas que no habían salido a la luz.
behin, zorionak, eta, beno, nola antolatu zenuten ekitaldi hori eta gainera garai hartan. Konta inozu pizkatxo. A ver, castellanos. Lasai, ara zuri gabe. Demostrábamos en ese momento que queríamos bailar nada más. Y se pudo conseguir, estábamos entre amigos, que era lo importante, seguimos entre amigos, que es lo importante. Y nosotros además llevábamos poco tiempo participando de este proyecto tan importante que es Euskal Dantzaren en Biltzara, y eso sirvió, en ese caso yo en ese momento empezaba a relacionarme y a darme cuenta de que había mucho para hacer y que fue posible gracias a todos. Y al final supongo que en este día, aparte de bailar, que es lo que querían en aquel momento, me imagino que sería un día para reivindicar quizá algo más, supongo. Hombre, reivindicábamos la unidad de todos, y la unidad en un lenguaje común, que era la cultura, y en este momento el folclore, y se consiguió, estuvimos todos, nadie era más que otro, aunque nosotros en Navarra éramos una franca minoría de grupos, pero en ningún momento entre todos conseguisteis que no fuéramos pequeñitos, sino que éramos grandes como todos los demás, y eso siempre nos ha quedado en nuestro lado. Todos juntos fuisteis al final uno solo. Exactamente. De hecho, pues se ha visto ahora que entre todos quedamos que iba a haber una danza que fuera para todos, que se ha visto representada en el baile de la era, se cristalizó ese proyecto que aún sigue y que esperamos siga mucho tiempo. Bai, azkenean, orain eta beti dantzari da. Dantzari bat, dantzari izan da. Eskerrik asko, sari honetatik, eta mil esker bihotzegatik.
esango nuke ikesi baino, igual, dantza gehiago behar dugu. Dantza bera. Hori da, plasi oraindik, guretzako pultsua durrintzen behar da, beste gauza batzuk egiten dira asko, baina plasi ondino, gure plasi gure dantzekin lortu behar dugu. Gerra horien saiotakoa, hemen faltaba da Jon Bebai, bizo basurtukoak, da gainera gure ikesketak izan ziren frankismo eskola publiko baten, euskararik zegoen. Gure dantzari indirrin da zein, bekon jabe indirrin dantzen jako izan da orduan esan normala dantzatalde Bilboko erdaldun herri honetan dantzatalde batek euskeraz egitea ensaio bat. Egia da, denboriaz joan da egiten asko lana. Hanik esan nuke dantzataldeko jente askok ikastolatan burularri sartuak izan direla. Horreri esker aurten Jon Pertika omenaldi ginako izan ikuskizun bat, danik ensaioa joan nintzen ikusten, egun dantzari baino gehiago zer, azken baten prestaketak egin. Gainera zuzendari izan zen Andoni Aresti, Andoni Aresti bere aita taldetan militako zen, baita gugaze ikastolan, azagaiko ikastolan lan egiten euskeratik, da egia da, 100 persona danak euskeraz ulertzen eben, euskeraz egizan. Nanik esan dunik ez hori bakarrik, esan dugu egin zala dantzari egun hemen, dantzari egun horretan egia danik mikrofonerekin ibilintzan, baita esan nuke Iruñan initzen dantzari egon, baina bai mikrofonerekin berbaiten. Egia da, hemen euskera utzian egin duen, dantzan egoazen ume guztiak ulertzen eben. Da hori da, lan handi bat egin duguna, da nik esan duen dantzataldietan asko egin dela, dantzataldietan jaitu behar dela, da hori da egin behar dela mendik aurrera. Ze Euskal Herria izateko, Euskaldun rei izan behar dugu. Dano maizue Iñaki izendala gero, Da danori gero dutereka, batu izu zorre datuo, gizu hau beste, hau izenda Dano maizue. Hori da nintzako garrantzi dutena, herri bakotxak bere nortasunara ikusi. Hemen ikusi dugu, Deustuko gazteak zer egin duten, dantza barri bat, Urpe Bilbon egin duen, aurrezku bat, espazio bat, geure gauza gogoen jarri, eta hori da du behar dela. Hori, gadantzina aratzien herri bat dugu. Horren, interesanti zen ez bagrik banango ikustie. Hori horretan, San Miguel Bezperan, Doni Latxaren altzetan da, txistulari zegoten da, kanpai egoten da biez, eta ikusten da, ikien da ensaio generala. Herri bakotxateko beren nortasune. Da hori, interesanti da ez bagri banango bat ikustie. Herri bakotxateken nortasune erakusti be interesanti.